zelaitik ari gatzaizkizue zuzenean partida ematen eta oraintxe bezala, oraintxe hasi da norgehiagoka derbia izango dugu, Gipuzkoarren eta Bizkaitarren arteko derbiak, hain zuzen ere Hernani Club Rugby elkartea eta Balteksa harriko du jokoan alboko sakea eskasa. Erdialdea botatzeko asmoa zuela iruditu zaigu, ongi harrapatu du Mikel Perezek baloi hori eta ustartzelaxoa osatuta, metroak egin, aurrelarien bidez, eta ensegua izango da, bai, partiduko lehen ensegua. Holaxe, hasi, aurkitzeko baloia. Erdi parean, ongi jaso Hernaniarrek, ezkerraldea erasoa Mikel Perezek, eta bikain, pase bikaina egin du, eta azkenean jokaldi landua, galdia. Bi eskutera, Ugaitzotaino, luze oraingoa, Mikel Perez atzean zegoen, eta bikain jaso du, eta orain baloia aurrelarien bitartez, kasi ensego lerroraino ailegatu dira Hernaniarrak, parea bat 3 metrora, baina baloia ezin kontrolatu, azkenean bilbotarrek lapurtu egin diete baloia, eta orain pesatzen dugu, defentsako ostika da, baina ez, baloia pasea, eutxi, ustartzeirik antolatu, agapean jaia, eta azken momentuan defentsako ostika da, Anar Zelosegik hartu duena, Mikel Perez, ezkerraldea, Anaiari, Pello Perezi, Igor Etxeberria korrikaldia egin, eta ezkerraldetik ensegu izango da, partidako ensegua. Eta orain, ongi goratu du, eta baita sartu ere, haze eguna, Anartz, ona. Eta hemen Hernanin, berriro erasoko jokaldia, 20 metroko jokaldia eginez, erasoan erabat Mikel Perez jaso du baloia Armaietako esparruaren inguruan, berriro zabaldu, eskuinera, Ugaitz Otaino, Iradik, eskuinera zabaldu, erasora, hegalera, eta Laskureinek baloia jaso ondoren, azkenean lortu du, bigarren zatiko lehen ensegua egitea. 3. minutuan, iaia, lehen zizkizuegu aipatu 15 eta 15koak ere aipatu beharrak dira. Laizter esango izkizuegu, emango izkizueko 15koak. Baina Hernani bultzaka, Bizkainako bultzaka, baloia zangoz edo oinez kontrolatuz, 3. lerrokoa Mikel Perezek eta ensegua, 8. ensegua, 10. alda, bai, markagailuan jartzen du. 10. ensegua dela, beraz, gu ez gabiltza oso ondo matematikan. Baina hortako daukagu lantaldea hemen, Iraola eta Garmendia eta ensegua izan daitekelako, luze, hilaratzean, baloia ezkerraldera, eskura jokatu da, tartea ederki bilatu du, eta 14. ensegua, 14. ensegua. Zeinek egin duen, Laizter esango digu Inigo.